Pijama marradunaz jantzitako mutikoa. Bruno egunero bezala etxira iristen da, baina gaurko egunean berri oso garrantzitsu bat eman behar diote. Sukaldean zirela, amak, Bruno eta Greteli herrizaldatu behar zirela esaten die, aitari lanpostu hobeago bat eskaintzen ziotelako hautsbitzen. Bruno eta Greteli etzaile ondo iruditzen, lagunak ahaztu beharko zituztelako. Familia hautsbitzeko etxe zaharrera iristen dira. Bruno leiotik begira dabil gauza interesgarriak aurkitu nahian. Gutxira Greteli etortzen da. Bruno esploratzera atera zen. Bruno esploratzen zegoen bitartean, gurasoak eztabaidan zeuden amak Berlinera itzuli nahi zuelako. Bruno esiaren bestaldean lagun bat egin zuen Esmuel izenekoa. Egunak pasatzen zituzten elkarritz egiten. Bruno estiaren bestaldera pasa eta zer gertatzen da? Gure taldetik gonbidatzen zaituztegu pijama marraduna zantzitako mutikoaren liburua irakurtzea.